Kaixo, bideo honetan tareak zelan kalifikatu ikusiko dugu. Orduan, metodorik komoduena izaten da tareaz tarea kalifikatzea. Bai? Orduan, kasu honetan, 3 tarea dekoguz, 3 tarea horrek guk kalifikatu beharko doguz, eta gainera dekogu galdetegi bat. Baina galdetegi hori sistemak berak kalifikatuko da. Bai? Orduan, hasiko naz, lineaz kanpoko zeregina. Klikatzen dut berton, eta esaten duzte inor ez dela saiatu zeregin honetan oraindik. Hau beti agertuko da lineaz kanpoko zereginetan. Zergaitik ikasleak ordenagailuan sekulo ez tabelako ezer egin beharko. Bai? Akordau, lineaz kanpoko zereginak direla, ordenagailutik kanpo egin behar daben tarea bat. Hemen eukiko dabe tarea hori egiteko azalpen guztia, baina berton ez dabe zer egin beharko. Baina nik, eurekin daben tarea hori kalifikatu dezaken modelen. Zelan, klikatzen dut berton, eta hemen agertuko jatez ikasleen zerrenda. Nik ikasle bat bakarri matrikulatu dut, ikasle bat. Orduen, hemen kalifikazioan klikatuko dut, eta hemen esaten duzte ez dekola inongo kalifikazioarik, zabaltzen dut, eta hemen dekotez 4 aukerak. Hau da nik erabili duten eskala. Orduen, niko dut adibidez hau, saiatu eginda. Bai? Gero feedback ipini dutzen. Urrengoan lortuko duzu, adibidez. Bai? Eta gero, aukera dekot, jakinarazpena e-postaz bidaltzea edo ez bidaltzea. Orduen zeuek ikusi. Batzutan bai izaten dela interesantie, nik hau bidaltzen badut. Eta aldaketak orde, ikasleieri e-mail bat aigauko jako, esaten zelan kalifikatu duzun eta ze feedback dekon. Vale? Hau egiten ez baduzu be, irakutsiko dut gero, ikasleak zelan jakin leiken kalifikatu duzun ala ez. Eta azkenean aldaketak gorde. Ikasle bat baino gehiago dekozu nien, aukera dekozu aldaketa gorde eta urrengora joan. Orduan hemen urtengo leuke urrengo ikasliek. Bale? Hemen gotxego aldaketa gorde. Ikusten duzu. Amaierako kalifikazioa zein dan, azken aldaketa irakasleak no zein daben, iruzkin bat dekola eta bere kalifikazioa berriro. Eguneratu leiket. Bai? Imaginatu, bihar oso jarrera txarra dekola. Eta esaten duzula babitu aldatu ingo dutzen. Torten azona bertora eta bertotik aldatu leikezu. Bale? Hori batetik. Urrengo zeregina. Egin leiket ikastarora bueltatu edo hemen zereginetan klikatzen baldin badot agertuko jataz ikastarako zeregin guztiak. Orduan, online testu bat, klikatu leiket hemen, esan gure dau ikasle batek ja zeregin bat igon dabela. Klikatzen dut berton. Eta hemen dekot ikasle bat, zer erantzun daben? Erantzun dut testu hau, eta hemen dekot kalifikatzeko. Orduan, hemen klikatzen badot, hemen dekot ikaslearen erantzuna. Bai? Kasu honetan, nik erantzun dut, azkar batean, hause, irakurten dut, izten dut lehioa, eta orain kalifikatzera noa. Ikusi daigun, ze eskala edo, zer ipini duten kalifikatzeko. Orduan, 10 da topea, 3 ipiniko txet. Eta geixa ikasi behar duzu. Urrengoan, adibidez. Hau, hori ipiniko dut, aldaketak orde. Bai, ikusten duzu iruzkin batekola, zein da nota, 3tik 10era, egun aretu leiket, ze egunetan egin duzun aldaketa, bai, bueltatzen da zereginetara, eta ikusiko dugu azkenengo tarea, fitxategi bakarrera igo, esaten duzti ikasle batek erantzun da bela, hemen dekot bere dokumentua, hau zan fitxategi bakar bat igoteko tarea. Hemen dekot, klikatu ezkero zabaldu ingo lidake, eta kalifikazioa. Zingo atxugu apurtxu bat, hau normalien azkarra izaten da,
Asistemia apurtxu bat geldo doi gaur, eta horregatik tardau egiten dozte. Behitu hementxe, zabaldin gotapur bat. Orduen hau beha marretik emarri pini dut, zazpi, hemen ipini dedikete ederto, edo esebez. Aldaketak orde, eta listo. Orduan, bueltatuko naz ikastarora, eta ikasleak zelan ikusiko dau bere kalifikazioa. Hemen klikaten da benean, eideran txostegi etxarten, jardueraren txostenak, kalifikazioak, jardueraren txostena, pentsetan izan dut irakasle moduan sartu nazelez ezingo dutela. Kalifikazioetan klikatuko dut, eta hone diren dire kalifikazioa. Klaro, ni eidar moduen sartzen manaz, ez dekot inongo kalifikaziorik. Baina zuek, edo ikasle bakotxak, norberak, bere izenarekin edo erabiltzailearekin sartuz gero, hemen eukiko dauz kalifikazioak. Zelan ikusten donik ikasle baten kalifikazioak. Nator partaidetara, ikasle bat, jardueraren txostenak, eta hemen kalifikazioetan. Eta hemen dagoz kalifikazio guzti. Lehenengoa, saiatu da, 133,33 atara da hau, eta urrengoan lortuko dozu feedbackadeko. Online testuan 3 bat ipinitzet, eta feedbacka. Fitxategi bakarrean 7 bat, eta gero galdetegia, gogoratu galdetegia sistemak berak kalifikatzen da bela. Guk ariketak ipintzen joan garen enean, galderak egiten joan garen enean, ipinten izan dugu zenbat balizo da ben erantzun bakoitzak, txarto erantzun eskero zelako penalizazioa dekon, orduan hau berak egiten dago. Zer gehiago? Nik uste dut hau dala guztia. Ikusi dugu hori, ikusi dugu zelan kalifikatu, eta ikusi dugu ikasleak be zelan ikusiko da ben bere kalifikazioa. Venga beste bat arte.